Ijorreta nun ete dago? Babeitu, Ijorreta Durango aldien dago. Ibaizabalen ertz bizetan. Eta sei kofradi edo auzunetan banatzen da. Alde batetik, Fauste daukagu, bakila inguru horretan, ermita eder bataz, eta bertan, bakila izena gaur egun hartu daben basarri eder bat, eta beste hainbat. Bakilatik, salto egiten badugu, Zuetza eta Oromino aldera, hor daukagu San Marko kofradia, bere ermita eder horregaz, eta horbe ikusgarri da sakristauen etxi edo deritxona, bera noz egin zan olako data edo urtea eta jarten dago ez da bertan, eta gaur oso ondo konponduta dago. Oroiminotik, Gailendabarrenetik, Goiuriko kofradiara gatoz, Santikurutz egune ospatzen da bertan, maiatzaren iruan, badakizue Santikurutz egunez, sista egunek hasten direla baserritarrentzat, iraileko Santikurutzera arte. Haube, ermita haube, barriztatua da, eta lehenago baserri, guztiz baserri giroko bazen Goiuri inguru hau, ba, gaur egun olako restaurant ederbi ditu eta abegi honez jentea onartzen dabe, bertan. Santamene ingurure bagoiez, antontorrian, askorre tontorrian, San Antonino ermita daukagu. Ermita ikusgarrize, San Kristobal egunez egiten da jaize gaur egun. Eta harri hondin hor daukagu bidekurutzietako, antxineko bidekurutz garrantzitsua, porturasko mugarrize edo, bertan jarrita, eta Santamaina, ermita, bertiko patroia, ustailaren 18an, Santamaina kofradia hain zuzen. Uribeko lehen goiuri aitetu dugu eta Uribeko kofradia. Uribetik, Orozketa aldera, eta Ijorreta ba, alde batetik oiz eta bestetik mugarra, hor daukagu, Orozketan Santillaun daukagu patroi, naiz eta gaur egun, ba, bertako ermita nahiko estadu txarrien egon. Orozketan badira beste baserri ederrez ganera, badira beste ermitabi, San Andres, Laskoitiko, Santa Isabelak orain Ustelian egiten da bezeuren jaiak, eta Santa Polonia, hau Zezelien dira hemengo jaiak, eta ermita hau zarrenetariko eda, Durangaldeko zarrenetariko edugu, berau. Ermita inguruetan, probar jepe ez die falta. Amez txarrak entzeko gara izarraldian, Ijorretako kofradian gara izarren San Mamez. Eta San Martin, hau behar mitera izarren etarikue. 9 urte pasauta ditu, die bintzat, hemengo jauntxuek Don Emiliako, San Milan delako oliako, abateri eskaini dutzela ermitago. Jantzari herrize dugu bestalde Ijorreta. Eta jantzarizek lehen hau, baserri mutilek, baserriko semiek ziren gehien bat plazaratzen zienak. Hemen daukagu esate baterako txonpolo. Txonpoloneko arbola dizen egiten ziren lehen hau antxine. San Miguelitarako isingu ziren jantzarizek, hortxe egitea bizan entzioek.
tamboliteruen aurrien. Baina azken urteotan, dabeitu zenbat urte, 23 urte badira, Ijorretan kofradize egune ospatzen dugu. Nun eta ba kofradizen bizotzien, kofradiza basuetan, laixiar zelait. Sekuleko tantai arbolak doguz bertan, eta irelien bigarren domekan, oro alkartzen gara Ijorretarro. Bagotxa maletaziku hartu, etxien dauen generua, eta urretz makilape bai, ze bi errexiten da. Eta harmonizan, zahar da gazte, adineko eta ostantzeko, neska eta mutil, lehenengo gizon honen, Juan Zamalloa, kofraizetako gizon honen lehendakariaren, diru kontuen barri eta kofraizen martxa, zen martxa irundauen urtien ziar entzungo dugu. Ordo zuez, kofraizetako gizon honak. Beren goitik edo zen ingenieruek diputazinetik ikarri, eta soluzinu izin zen markau. Geupentzatu duzuna, piskati gertzen duzuna, eta entresako bat egiteko. Baina, hor gertzak ingin zuenien, erakutzen. Berari esker, usurra segizita guri zindabienak txartu beratu zen. Zeberatea, imaginazin hon dituko gizona zen, eta argumento latzak emintzi zen. Baina, beti hartu kontuek argi eta zietz, zietz eta argi, eta horren ostien herriko txenburuek, Jon Onandiak, tantai artien, aretzen artien, mesa, mesa nagusia. Mesia maitu da eta osterabe harmonize. Nun eta bazuen, babakotxak urteko kontuek eta Ijorretako jaizetarako jantzarizek aukeratu behar direlata mutiligaztie gorra tamboliteru naurrien antxina txonpoloneko arbola dizen egiten bazan. Azken urteotan, holako aukerak eta bertan, laixiarren, laixiar zelain. Thank you.
dantzari jantzien ostien, erregelak. Eta mutil gaztiek, neska gazti, nahi, albuen. Zaldie eta ostantzeko edaririk ez da falta, kofradi jagunien. Danuntzat. Lehenau, zapatak ahan eguten bazen bazkarizea, gaur, ize etxia eruten da. Pasora. Baina, hori da, harmonize da nagusi. Familizaka, auzoka, danok, deuki euren txokue. Hemen gozoriarrak. Arantzau, oruminoarrak. Zantamen inguruko egor. Hemen aldamenien, izorretarrak. Eta gero, bezkalostekue. Hasmana kamio ganean eta jentiek gazte inguran. Dantza modernuek, zienak, zahartu indie, eta horren zundoguz. Alako paso doble eta zerak ikusi doguz,
eta orain rock edo isiti gure daben olako zeo zertara. Hemen dantzaldizetan aukera izan dugu ikusteko, ba, kofradizak aurten dabeela jentik, ezta? Lehen ikusi dugu zorosketakuek, aurrera hu, arriondikuek, orominokuek, goizuri harragordabiz, da zahar da gazte, batzuetan lehlokeri jatza duko guzen horrego dantzak eta horrek gaztien adosak eta baina goizeko zaldi eta arratzaldeko kafie txorrostadatxuaz hartu ondoren da alako arbolapien da lehen hau zorginek dantzan ibiltzen ziren toki honetan laixiar zelait bidekurutzia maumerako eta harako eta hemen duguz Ixorretar sentitzen direnak, baina Ixorretako munarri barruen bizi ez direnak, eta honepe urtero dokaguz. Ixorretako seme alaba edo bertan ingurukoek erritxarrakaz lotura ondize sentietan darinak. Eta hor danon aztien. Nok dino onagonek berrogetak urte dekozenik edo hiru. Da danak bene-benetan, antxiniko erara, serio eta arrimadatxu ere bai. Eta beste batzuk, soltetxu hau. Eta benetan, momenturik unkigarri zienetariko edo,
izeten dugu kofradia egunean azkeneko momentua. Herri jantzari bagara, jantzari herri gara, Ijorretarrok, eta banan-banan, zar da gazte, hor plazaratzen gara. Bier bada ez da bozarrik. Ez dakigu gaztiek horren beste diren. Baina danok gogoz. Bakarrik. Jantzari herrize gara. Herri jantzarize. Eta neskak, andraskuek, danok plazan, banan banangoek. Jantzari odol deuken guztize. Azkenien, dano batera. Egun ederrau, honetara metuko dugu.